Argiaren podcastak. Etxerako lanak, Mikel García Iriak ezen podcasta. Jendeak erabiltzen du umeen etxeko lanak galdetzeko edo aztu zaio kartzen zakizer norbaite bidaliko hori gauza dezutena ulertzen, zure seme alabari aztu bazaizkio etxeko lanak, berak ardura hartu beharko du eta erantzunkizuna, ez? Zibilizu bere ipurdia salbatzen. Euskararekin beti dago baten bat ezuna euskaraz idatzi nahi, eta hori, esaten zaion, behin eta berriro esaten zaion arren pribatutikan erantzungo zaiola, jarraitzen dela hor gaztera idazten, eta ez duna, ez da egunon idazten euskaraz. Mezu positibo moduan, jendeak gogorazten ditunean, gurasoak gogoratu hartu gauzak, ez umeik gogoratu hartu zen gauzak, eta gogoratu behar da azkeneko eguna abundatzeko ezagizertan. Nolakoak eskertzen dira, esan beti dago guraso implikaturen bat, besteei laguntzen, eta horiek eskertzen dira. Hortxe, Maialenek bere alabeen gelako guraso taldean bizi dituenak. Askotariko izaera eta pentsamoldeak aurki ditzakezu eskolako gurasoen WhatsApp taldeetan. Seme alabak ikasgela berera doazela, oinarrian horrek baino ez ditu batzen. Batzuk, izugarri inplikatuko dira irakasleari ikasturte bukaeran zein opari egin erabakitzen. Eta beste batzuei etzaion irudituko irakasleari opari bat egin behar izatea. Urtebetetze festak, nola, zenbatero, zeinekin antolatzeko ere, 1000 buelta eman ditzake WhatsApp taldeak. Aurrek izan duten hartu emanen baten inguruan hitz egin duenik bada zure taldean? Edo eskolako dinamikaren baten inguruan kritikarik egiten duenik? Kontuz, iritzi festak eztabaida sutsuan amaitu dezaketa. Talde hori zertarako den eta nola erabili behar den, sarri ezberdin ulertzen dute guraso batzuek eta besteek. Eta Maialenek dagoeneko spoilerra ere egin du. Hizkuntza askotan izaten da gatazka iturri talde hauetan. Az gaitezen hortik. No entiendo, en castellano, por favor. Zenbatetan irakurri duzu hori taldean, batzuetan tonu honean, bestetan kasik herrieta egiten. Izan ere, nola etzara konturatu zu, ereduan, euskarazko ereduan seme alaba duzun hori, badirela gurasoak euskaraz ez dakitenak, eta jakina zuri dagokizu zure hizkuntzan ez egitea. Euskarak lehentasun behar duen lekuetan ere, erdaraz egitea. Halako komentarioak jaso ondoren, nork bere hizkuntzan egiten jarraitzeko aukera mahai gainean jarri eta euskaraz komunikatzen segitzen dutenak badira. Baina bakearen izenean, euskaldun asko kaldiro mezu bakoitza euskaraz eta erdaraz idazten amaitzen du, inorra serretu ez dadin. Hori bai, liskarra eta tentsioa saieste aldera, beti euskaldunak dira amore ematen dutenak, ahalegina egin behar dutenak. Erdaldun elebakarrak ez dituzu mezuak euskaraz eta erdaraz idazten ikusiko. Estres linguistiko horretaz kokoteraino, erdaldunak haserretu gabe euskara hutsean informatzeko formula nola aurkitu duten kontatu digu Txingudi eskola publikoko guraso elkarteko kideak, Eneko Oiartzabalek. WhatsAppetik Telegramera igaro dira. Txingudi ikastolako guraso elkartearen kasuan, gaiari heltzeko abia puntua izan ziren bereziki bi arazo, elkarri lotuta daudenak. Batetik, ordurarte kanal asko erabiltzen genituen, webgunea, e-posta eta gurasoen WhatsApp taldeak, eta horrek behartzen gintuen mezua kanal bakoitzerako egokitu behar izatea. Eta gainera, gero guztia gaztelerara itzuli behar izatea genuen, eta orduan lana bikoiztu egiten zitzaigun. Eta bestetik, horrekin lotuta ere, genekien gurasoen WhatsApp taldeetan, hizkuntza gatazka egoten zela askotan, eta euskaldunak eta euskara izaten zela gehienetan galtzaile. Izan ere, nahikoa izaten zen gurasoren batek euskaraz ez ulertzea, azkenean euskaldun batzuk
zuzenean erdarara jotzeko, edo beste batzuk guztia elebitan idatzi behar izateko, dakarren lan gehigarriarekin, edo eta euskara hutsez egiten zuten, baino gehiagotan, gatazka zuzena izan zuten, beste guraso batzuekin. Eta orduan Telegramen ikusi genuen aukera bat horri guztiari konponbidea emateko. Telegramek ematen du zuzen berehalako itzulpena egiteko aukera, bertan agertzen den mezuekin, eta orduan horrekin 3 gauza lortzen genituen. Batetik, guraso elkarteak bere kanal nagusi bakarra erabiltzea, eta horrek dakarren lanzama gutxitzea, eta gainera euskara soilik egin ahal izatea. Itzulpenik egin gabe. Bigarrenik, horrek euskarari prestigioa ematen dio, zen eta erakusten du euskara dela gure funtzionatzeko hizkuntza eta halaxe adierazten dugu. Eta nolabait ardura, hori ez ulertzearen ardura eta lanzama ez da euskaldunaren gain geratzen. Baizik eta ez euskara ez dakinaren gain. Eta azkenik, 3. Horrekin ere sustatu dugu, ezin dugu behartu jakina, baina horretik aurrera sustatzen ari gara, hemendik aurrera guraso geletako taldeak osatzeko garaian, WhatsAppa erabili beharrean, Telegram erabiltzeko horrela, lehen aipatutako hizkuntza gatazka horiek saihestuko genituzke. Eta halaxe, 1000 ikasle inguru dituen ikastetxe handi honetan, gelaz gela egin dute Telegram kanalera igarotzeko lanketa. Telegramen, euskaraz ulertzen ez duela esateko aitzakiarik ez baitu erdaldunak. Itzulpen automatikoa egiten du eta plataformak. Gainera, guraso taldeek kanalaren goialdean finkatuta dute mezua. Parte hartzaileek edozein unetan jakin ditzaten itzulpena aktibatzeko eman beharreko urratsak. Zertarako da eskolako gurasoen WhatsAppa? Eta batez ere, zertarako ez da eskolako gurasoen WhatsAppa? Hezkuntzatik ezer gutxi duten edukiak partekatzen dutenei, edo norbere negozioaren propaganda egiteko aprobetxatzen dutenei, esan beharko litzaieke ez dela horretarako foroa. Irakasleenganako edota ikastetxearekiko kexa eta kritikak jaurtitzeko lekurik onena ere ez dira. Batez ere, dinamika hori elur bola handi bilakatzen delako gurasoz betetako taldean. Aurren arteko gatazkak bideratzeko ere ez dirudi espaziorik eraginkorrena. Eta hala ere, halakoak irakurri daitezke WhatsApp taldeotan. Horregatik, ikastetxe batzuek mezua helarazten diete ikasturtero gurasoei, hainbat pauta emateko. Argi bideoiek irakurtzea besterik ez dago gogoratzeko batetik zein funtzio duten talde hauek eta azaleratzeko bestetik hainbat erabilera oker orokortuta daudela edo gutxienez nahi baino gehiagotan errepikatzen direla. Entzun ditzagun pare bat eskolak gurasoi urtero bidaltzen dieten oharretako batzuk. Ez zaitez zure seme-alaben agenda bihurtu eta ez erabili taldea horretarako. Bere ardura da. Zure seme-alabak beste ikasle batekin arazoak baldin baditu, lehenik eta behin tutorearekin hitz egin. Irakasle edo eskolako langile ez dozenteren batekin arazoren bat baldin baduzu, jarri harremanetan ikastetxearekin. Talde guztirako erabilgarri eta interesgarri den informazioa besterik ez elkarbanatu. Eskolarekin lotura duten gaietarako da taldea. Txutxumutxuak moztu eta errespetuz jokatu. Aurpegira esango etzenukenik ez idatzi. Taldea modu desegokian erabiltzen bada, ez zaitez konplize izan eta saiatu jokabide hori eteten. Ez da beharrezkoa besteek esandako guztiari behin eta berriz emotikono edo esaldi errepikatuekin erantzutea. Taldea gelako gurasoen taldea da, ez utzi zure seme edo alabari talde hau erabiltzen. Gogoratu euskara dela eskolako hizkuntza, beraz WhatsApp taldean ere euskara lehenetsi.
Nerabeak mugikorra erabiltzen hasten direlarik egiten dizkiegu nohartarazpenen antza dute, ezta? Dirudienez, helduok ere behar ditugu halako harrak. Ara, nerabe ari garela, Eider, eskua altxatuta ikusten zaitut. Etorri lasai, bakizu esateko daukazuna zura asko entzuten dugula hemen. Konta iguzu zer duzun esateko. Eider, arbelera. Ikastetxe batzuek aipatu ez duzuen beste bat ere bidalioi diete gurasoi talde hauen kudeaketa egokirako. Ez zabaldu irakasleen, gurasoen edo ikasleen argazkirik. Inportanta iruditu zait Mikel askotan azpimarratzen digutelako kontu zibili behar dugula partekatzen ditugun argazki eta bideoekin. Eskerrik asko, Eider, arrazoi duzu. Beste podcast baterako ematen duen meloi ederra zabaldu duzu, irudiaren eta gain esposizioaren garaiotan. Baina jar gaitezen apur bat positiboago. Talde honek dituen alde honen artean, bat oso interesgarria komentatu dit hasieran entzun dugun Maialenek. Inor kanpoan ez geratzeko foro baliagarriak izan daitezke. Hainbatetan, seme-alabei lotutako zenbait jarduera eta plan talde txikitan partekatzea baino integratzaileagoa delako ikasgelako haur guztien gurasoak aintzat hartzen dituen taldean partekatzea. Amaitzeko, garai hiperteknologiko eta hiperkonektatu hauetarako oharra. Ez dezaguna ahaztu aurrez aurreko hartu emana. Errazagoa, aberasgarriagoa eta emankorragoa izan ohi da. Hain justu, klaustro askok badu zer gogoetatua, eskolaren eta familien arteko harremana nola bideratu adosteko orduan. Hartu eman hori eraginkorra izan dadin eta aldi berean deskonexio digitalerako eskubidea errespetatu dadin, bidea dago egiteko. Gasteizko Judimendi eskolan komunikazio digitalaren inguruko hausnarketa egina dute, eta horren ondorioetako bat izan da irakasle eta familien arteko WhatsApp taldeak ezabatzea. Aitor Irigoras, Judimendiko zuzendariak utzi digun gogoeta izango da gaurko azken puntua, deskonexio digitalari eskainia. Bide batez, ikastetxeak sare sozialetan beren burua erakusteko modari ere kritika egin dio Aitorrek. Teknologia berriak eta sare sozialak heldu zitzaizkigun eta gogoeta gehiegi egin gabe ireki genituen ate batzuk itxi beharko genituzke. Zehaztu beharko genuke noiz eta zertarako erabili nahi ditugun WhatsAppa, Instagrama edo bestelako sare sozialak. Edo erabili beharreto ditugun, edo ez. Azken finean, ikastetxe guztien ateak zabalik egon beharko lirateke. Nahi beste batzar egiteko aukera dugu. Goizean lanera iristean ordenagailua piztu eta mailak erantzuteko aukera ere hortxe dugu. Ez alda nahikoa? Eskolako lankideen, ikasleen eta familien mesuen gainkarga dugu. Eta azkenerako horrek mezu guztiak lausotzen eta berdintzen ditu. Ez dugu bereizten zer den garrantzitsua. Zerk behar duen erantzun azkarra eta zerk ez. Eta azkenean guztiari erantzuten amaitzen dugu askotan. Egokiak ez diren orduetan. Besteak beste, gaur egungo gizarteak berehala erantzuteko presioa ezarri digulako. Ez badugu segituan erantzuten, beste aldean norbait urduri jartzen da, eta berehalako erantzuna ez jasotzea modu batean edo bestean interpretatzen du zenbaitek. Garbi izan behar dugu irakasleon lana eta eskola publikoen funtzioa ez dela produktuen ekoizpena edo salmenta. Gure betebehar bakarra eta nagusia ikasleen hezkuntza eskubidea bermatzea da, eta beraz ez dugu Instagram bezalako erakusleiorik behar. Are gehiago, eskolaren komunikaziorako tresna gisa Instagramen erabilera normalizatzea kaltegarria dela esango nuke ikaslea erdigunean badugu. Behin eta berriz ari bagara familiei sare sozialen arriskuen inguruan ohartarazten, zer zentzu dauka eskola batek sare sozial hori edo beste bat erabiltzeak? Eskolako gurasoen WhatsApp taldean zer berri? Galdera horri tiraka, erantzun batzuk eman eta galdera berriak sortu ditugulakoan, datorren astera arte.